Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Oraintxe bertan 9:09 kobetamenden gaude BBK Live jaialdiaren 17. edizioan eta gaur bera ere ikusi dugu zuzenean, eh? Gaur bere kontzertua eskaini duelako arratsaldean Oiartzun honek eta bueno, ja etxeko laguna da. Etxeko kolega da eta gurekin dugu setean hemen Gaztean, gure saio berezian eta baita YouTubeen ikusgai, YouTubeen Gaztearen kanalean sartuta hau ikus dezakezuelako. Vengo, arratsaldeon. Apa, hacemos peña. Oye, Torri, ¿zer nos ha dado, eh? Ba, huerki, justo baino kidu konzertua, eta jala zaila zai, eta hoi. Bueno, vengo eta Gerai, zure alboan doan kidetako bada, zu dilla zara ez da Gerai. Eta teklista, bai. Hori, ¿zer nos joan da konzertua? Ba, oso, mi, eh? Ba, nik uste hoi, oza, egia, pues, azira batia nola ja entxupatu katea gala, eta... Gokuak inginen gauzak ideko, eta hoi, ze. Nik uste hona, eta hoi. Zuen lehen da biziko aldi alako jaialdi handi batean akaso ez da, eta pixkan ikustu dut impactatuko duela alako testu inguru handi batean egotea zuek, edo nola jaso duzue? Bai, egia, hasiera batean, karo, ez genik igula ez da nun joko genuen ez, jatu horre gania, pixkaz ikusi dugu zona aldi eta hori dena. Eta bai, jendeazkenin gerturatu da bukaera partin, eta nik uste dut oso guztu dankala batez ere egoltza gainean ez, bandakoak lagunak, horrekin gatzen gara azkenean. Eta zuek musika jaialdi zaleak zarete, oda musika jaialdi enturra egin hori duzue urtero, edo ez zarete zaleak, ez dakite gustatzen zaizue? Bani asko ez, bineo, hau gehiagizka gain. Zu gehiago, eh? Claro, horrekin lotuta da, zen nahi txau duzue, adibidez. Alako festival batian jotzia edo herriko plaza batian. Nik uste desberdina dela azkenin ez, emozio desberdinak bia egia dalare, ba, olako izena hundilekin horre gotia ba, garrantzitsua dela, eta bat ez ere ba, euskal kulturale bai gorak adikulako. Bino, zango nizun herriko plaza batian jotzeak bai, bere xarma izugarria gula, da nik uste herriko plazan gatuko. Ni herriko plazak ingatuko nintzela. Ez que herriko jaietan bai oso mi pastu. Claro, hau dut bere xarma. Juten gane lekura zaiatzen gando pazten, eta lortze gula nik uste bai. Eta alako festi batean zuek gaur jo duzu ostegunez, gero hemen geratzeko aprobetsatzen duzu beste bi egunetan edo ja bazoazte eta nahikoa eskaini duzu hemen edo nahiko demora eman duzu hemen. Zertzarete, ja behin jaialdi batera etorrita hor full experience egitekoak? Por supuesto, full experience. Bueno, bihar beste kontzertuak agu, berengo gujun, jo, eta gero vuelta hona berri. Ah, gero vueltan Bilbora? Bai, bai. Claro, behin pultsera lortuta esango duzu, bazen aprobetsatzera. Gorko gaur, laro gaita margarren minutuan cornerez buruz matea bizkat, ez Ah, bueno, Claro, horrekin lotuta, bai, esan duzula futbolan gauzak. Asko gabiz ikusten be bai, euskaldun artisten artian, eruatia, ba, futboleko kamisetia. Eta esan mirra dekau egon garala zuen kontzertuan, eta esan, egon gara esaten, ostra, bengo daken kamisetia, ze ekipotakua da, ni bonek esan duzta, zea, errearen kamisetia, eta ni, ustot ez ez, errealak ez dakala, alkampon mertxan hor, baina, ze kamiseta bengo, esplika dituzi. Hau da, herriko futbol kluban kamiseta, eta hoi ze, eman haute justo lagun batzu, kola detaile moduan, eta gila zan, ba, oso pozik, herria barruan dakagulako, eta hoi ze, ez? Ja tortzen gara olako festival batea jota, hemen zer genita, pues. Haizu, eta esan barra dakar gauza bat, nire lehen da biziko aldi izan da, bueno, zure kasuan banda batekin jotzen, eta inoiz baino sueltuago ikusi dut emanaldia. Zu sentitzen zara babestuago, ze hemen sekulako kuadriarekin etorri zara, bai. Babes hori nabaritza ez duzuk baita, ez? Bai, egia gero, jo, holtza gainean eta benin, bali bat juzu musikariak hortikan, altzu behiekin pixkatola, ez? Interakzio moduko bat euki, egia musikalki bai, aberazgarriago dela, ez? Zolako musikariekin kontatzia, lagunak dia gaina, orduan, nik uste hoi, dena dakagula, oso gustago dela gure bai, formatu honetan gauzak iten, eta hoi ze aurreka. Bai, a ber, esan behar dara bai, holtzatik kanpo oso laguna gara, orduan inotatzea kimikan, ez? Ez dena dira Eta lehenengo hilaren zeuden hori guztiak, ze jendea oso sartuta zeuden zuen konzertuan. Bengersak, ez? Zer dira, hori da, Bengersak dira, fansutxoak dira, igual oi hartzungo kolega dira, hor, babesa izan duzu, eh? Berez hor trampa hau dut, batzen egu konzerturo, gure animatzeko. Figuranteak dira, ez da? Hor, zehaz, justu askara bai gure laguna dira, eta konzertu guztiak zortzen dira. Bai, bai, azkenin hori, batzen egu, minio, tragoa ginez, hori da, hori da. Eta zure horrengo pausuak, bengo, ze orain birantza biltza, kontzertuak eskaintzen, ja, pentsatu dituzu horrengo pausuak, kanta berririk laster? Bai, hemen albuan dakaten autania egapizka, ja, disko berria planteatzen. Posti gaude azkenin, ze aiga gure bai aurkitzen gure soinua edo esakunu mintzat gu guztu gauden soinu bat. Eta horrekin gabiltza lanian, kompozizio guzti daiten,
eta batez ere ez gozatzen, etapa batelako ere baitzuzko baten sortuntza, eta horrek eta dara man guztia, eta horrekin abiltaz. Bazain izango, gara? Esan esan, gara. Ez, oso guztua disko berria egitea, noen dikan denbora gatzi egu, pero bueno. Prozesua disfrutatzen, bai. Zerondo, ba, gozatu, entzungo dugu zuen musika berria, Bengo eta Jerai, hor izan gara kontzertuan, ondo pasa dugu, eta zorterik onena mendik aurrera beti bezala. Mi, eskatzi, hau beti bezala. Segi, eskarrik asko. Zure musika.